Bueno, ikusi ditu gauza asko. Batetik jendeak gehiago irakurri duela. Eta gehiago erosi duela. Eta bueno, izan dela gauza bat oinarrizko behar bat. Bai, ikusi dugu benetan hori nahiko nabarmen. Bai. Eta gainera esango nuke irakurtzearena, Gero da beste fenomeno interesgarri bat, eta da, claro, meiketarako etxean egon behar zenean jendea, batean liburu aurkezpenak eta bihurtu direla iaia egin ziteken aisialdiaren kontu bakanetako bat, eta orduan horrek ere jendea eraman duela gehiago, foroietara, hori, muga horiek kendu direnean berri gutxi gara aurreko dinamiketara, diote aurkezpenen kasuan. Baina, oraingoz, irakurleek irakurtzen segitu dute.